Fernando. Bye. Agus. Etak jarduera armatua utziz geroztik bost urte igaro diren honetan, Etak euskal gizartearekin, iragile instituzional, politiko, sindikal eta sozialekin armagabetze prozesu bat abiatu behar duela deritzogu, helburu batekin, erabateko eta behin betiko armagabetzea gauzatzea. Armagabetzea baldintza egokietan gauza dadin, alde batetik prozesuan parte hartzen duten guztientzat segurtasun bermeak ezinbestekoak dira, eta bestetik, ezinbestekoak dira ere arduradun instituzionalen, partidu politikoen, zein gizarte zibileko eragileen bai eta nazioarteko komunitatearen parte hartzea. Lehenik, eragile guztien aldetik etaren armategien suntxiketa bidez erabateko armagabetze prozesuan aurrera egiteko adostasuna dagoela egiaztatu ahal izan dugu. Bigarrenik, prozesua arrazoizko epe eta adostutako egutegi baten baitan gauzatu behar da. Eta azkenik, prozesuak nazioarteko egiaztapena beharrezkoa du, eta gauzatzen ari denaren ziurtasuna eman behar zaio, euskal gizarte osoari, euskal instituzioei eta parte diren estatuei. Eragile instituzionalen, politikoen eta sozialen aldetik, nazioarteko egiaztatze batzordearekiko onespena dagoela ikusi ahal izan dugu. Desadostasun puntuak dauden arren, foro sozial iraunkorrak akordioak erraztea du helburu, eta hortaz bategite esparruak azpimarratzea dagokio. Gizarte zibiletik konbentzituta gaude honako triangulazioaren hiru ardatzen arteko akordioetatik soilik etorriko dela irtenbidea. Instituzioak, gizarte zibila eta egiaztatze eta jarraipen batzordearen jarduna. Ez dugu galtzeko denborarik. Hitz egin ezazue, arren, goizalder arte ala behar izan ez gero. Etorkizuneko belaunaldiek, gure seme alabek, ez ligukete barkatuko. Goizean, foro sozial iraunkorra eratu berri dugu. Gaurtik hasita, hementxe bertatik, guztiok, zuek eta guk, ekin diezaiogun lanari.